Mikel Ortigosa naiz, FIAReko bazkidea naiz. Banko etikoa bi gauza dira. Batetik da zer ez duen finantzatzen, ez? Kasu honetan, FIARek ez du finantzatzen armagintza edo aurren lana sustatzen dituzten proiektuak, eta bereziki egiten duena da sustatu gizartearentzat eta aldaketarako baliagarriak diren proiektuak. Beti ere elkartasunezko ekonomiaren, balorearen arabera, ez? Oro har, lau proiektu mota finantzatzen dira, ez? Agroekologia, ingurumena zaintzen duen nekazaritza mota hori. Beste bat da kooperazioa, ez? Batez ere herrialde pobreetan proiektuak aurrera ateratzeko diren jarduerak, ez? Hirugarrenik laneratze edo gizarteratzeko proiektuak eta bukatzeko kultur proiektua. Eta aipatzearren proiektu bat hauxe bera da, ez? Geltoki proiektua, etxebizitza kolektiboen proiektuak, etxekonak eta etxekide. Aipatuko nuke agotzenea, eraikuntza ekologikoa bultzatzen den proiektua, edo traperos bera, ez? Eta gero, zango nuke adibidez kooperazioan, mikrofites proiektua, oso proiektu esanguratsua dela Nafarroan, ez? Esan beharra dago, lehenik eta behin, FIARE banku bat dela, egiten duena da proiektuen ebaluazio sozioambientala, ez? Eta horretan bai begiratzen da bereziki ia proiektu hauek bat egiten duten FIAReren balioekin. Demokrazia, berdintasuna, ingurumenaren zainketa, inguruaren zainketa, eta bereziki eta sartuta nolabait aberastasunaren banaketarekin, esango nuke denok dugu mailegurako eskubidea beti ere proiektu bai bideragarri eta bai onuragarria den neurrian